Aocha.info. Nahi dugu herri festa ospatu, nahi dugu kalean ospatzea, eta guk beste komunitate autonoma bat ez garenez, festa ospatu eta gainean gure nortasuna aldarrikatu. Nafarroa katerik gabe, eta Nafarroa izan dadila. Nafarroa gure estatua da eta orduan adibidez zergatik Madrileri baimena eskatu behar diogu gure dirua gastatzeko. Eta nor da Madril baimena hori emateko, edo ez emateko, hitz batez, Nafarren biltzarra, jaia eta larrikopena izan dadila. Aurtengo Mariskal Pedro de Navarra saria Eusko Ikaskuntzarako izango da. Egun orte bete du eta mende hortan lan ederra egin du Euskal Herrian alde. Naiz eta gezurra ematen, Nafarroako Foru Aldundia beste Euskal Herriko hiru foru aldundiekin batera izan zen bere sortzaile. Eta naiz eta 36ko gerra pasata gero Ipar Euskal Herrian erbesteratu izan behar zuen, hau da kontra esan erbesteratu gure herrien bartan, iparraldera jarraitu zuen bere lanarekin. Eta itzultzerakoan Nafarroko gobernuak iaia alde batera utzi, berriro pozitzen zitu gara. Euskal Herriko hiru zatiketako ordezkariak elkar ikusterakoan 100 urte horrena Oñatin ospatzen.